Eta eskolak, guri ditugu eskolak oso desberdinak dira India dituzten eskolak. Dakizue ze eskola da hau? Gurea ez da? Eta esan du Mercedes. Asmatuta. Eta orain, mesetako azpegi buruz hitz egingo du. Badakizue nor da hau? Nor da? Eta badakizue zer egin zuen? Bai. Mercenaria guztia. Zergatik sortu ziren mesetako espak. Aita zegiri txirak ikusten zituen eta berazko ematen zioten eta mesetako espak sortu zituen. Zer egiten dute, janaria eramaten dute txiroei, eskolak ere egitzen dituzte, ikasketak ematen diete eta munduz osorik dauden pertsonak barkak daudute. Urtetik aurretik. Eta hobeak lehenengo gaizonak zaintzen zituzten eta ere bai eskolara joaten zituzten. Ume batzuk han Indian ez dituzte, edo haien familiak ez dituzte dirua bere ikasketak ordaintzeko. Eta horregatik ume batzuk ez dute eskolara joaten lehen hezkuntza.